bide honetan pasait seguroen jarduera aurkeztuko dugu. Hau da, aurkezpena eta hasieran lehenengo lau diapositibetan hainbat galdera daude ikaslei zuzenduta. Hau taldeka egin dezakete, hiru lauko taldeetan, eta gero guztien artean partekatu daiteke ondorioak ateratzeko. Galderak danak pasaitze buruzkoa, benengoa zer gerta daiteke, norbait gure pasaitzak eskuratzen baditu, batzutan batzu diote total nik ez daukate zer, berdin zain norbait ikusten badu, beste batek pentsa zezaken nire hartzen badute, gero nire identitatea ordezka dezakete, eta benetan arazo larriak eduki ditzaket, ez ikusi duten informazio gaitik, baizik eta nire ordez egin dezaken dena gaitik. Bigarrena, norekin partekatzen dituzun pasaitzak, askoren kasuan erantzuna ez ezko izango da, baina batzuk partekatu egiten dituzte, hau ere lotuta hurrengoarekin, ea pasaitzak partekatzea maitasun proba bada, hau da Google-i egin dezaiokegun galdera bat, eta ikusiko dugu sarrera dezente daudela honen inguruan. Hau grabatzen ari garela, orain dela egun batzuk, argitaratu da Bizkaian, Off Control kanpainaren emaitza, eta horten ikusten da dispositibo digitalek ekarri dutela kontrol berri bat, kontrol mota berri bat, gazten artean, bikoten artean, eta horko puntu bat izan daiteke pasaitzen partekatze hori, nolabait ezer izkutatzen ez dela erakusteko edo beste alde batetik ikusita kontrola izateko, aldagai interesgarri bat itzeiteko. Eta azkena galdera hauen artean, izango litzateke zintzuk, izango diren pasaitz on baten, seguro baten ezaugarriak. Eta hori guztien artean definitzen saiatzeko. Hurrengo diapositiba honetan ikusten dira urtero segurtasuneko enpresa batek egiten duen ematen duen informazioa erabiltzen diren pasaitzi buruz, bai Estatu Batuen eta bai Europan. Hortan ikusten da erabilienak oso pasaitz inseguroa direla password batzutan aldatzen dira, pues urte horretan pelikula zehatz bat estrenatu delako, ora gertzen dira pelikula horrekin zer ikusia dituzten pertsonaiak, hola Star Warsekoak edo olakoak. Hemen ikusten dugu zeintzu diren erabilienak 2014an. Eta orain, hiru diapositiba pasaitz batek beharko lituzken ezaugarriekin. Lehenengoa, da basikoa irekitzeko zaila. Hori kandaldua bezala, izan behar du zerbait, norbaitek nahi izan ezkero irekitzea kostatu egingo zaiona. Bigarrena, personala izan behar du. Ez da partekatzeko, hortze piloa bezala. Norberaren zada eta seguroa izango da norberaren aden bitartean. Ben partekatuta, hortik aurrera gauza ezberdinak gerta itezke. Batzuetan ez errez, baina inorez dakigu, hola inoiz ez dakigu non bokatu daiteke. Eta hirugarrena erabilera anitzakoak ez izatea. Horrek esan nahi du, ez dugula pasaitz bera erabili behar zerbitzu ezberdinetan. Zer gerta daiteke, hola hala egiten badugu, berdinak erabiltzen baditugu, norbaitek gure pasaitz bat hartzen badu, ja gure zerbitzu guztietara akzesua izango luke. Bueno, berez, izango dugu hor kombinazio hori, zerbitzua, izena eta pasaitza. Noski, kredito txartelakin gertatzen bezala, eta esaten bezala, inoiz ez jarri pegatina bat kredito txartelean pasaitzarekin, hemen ere ez da komeni
gordetzea bi horiek elkarrekin akzesu uki daitekeen tokiren batean. Honetan, orain kontua nola sortu. Hor, esaten dugu seguro izan behar du, ez du erreza izan behar asmatzeko, ezberdina izan behar du zerbitzu ezberdinetarako, ez dugu partekatu behar, ikus dezagun zer izango dan pasait seguro bat. Horretarako hemen daukagu bideo hau, orain ez dugu ikusiko, baina klik egiten baduzu bideoaren gainean horra eramango zaitu. Eta bideo horretan, Oficina de Seguridad del Internautak eskaintzen ditu aholkuak pasait seguroak sortzeko. Eta hemen eskubian, ikus dezakegu Karpeskiren blogean, bideoan bertan aipatzen da, egin daiteke norberaren pasaitzaren proba. Noski, Karpeskiren bideo horretan barkatu, Karpeskiren horri horretan esatean bezala ez sartu zure pasaitza. Ez eta konfiantza izan, ez sartu zurea eta probatu antzekoa den batekin. Bueno, badaukagu pasaitz seguroa, sortuta, eman diezaiokegu plus bat, segurtasuneko plus bat. Eta segurtasuneko plus hori eman diezaiokegu bi urratxetako egaztapena erabiliz. Zer esan edu horrek? Seguroena, bideo ikusten adizareten guztiek, egiten dituzue transakzioak banka elektronikoan, eta pasaitzarekin zerbitzuan sartu ondoren, ordainketa, traspasoa edo egiteko, normalean eskatzen da zerbait gehiago, ez da nahikoa hasierako pasaitzarekin, baizik eta ondoren, jarri behar da zenbaki bat, ola txartel batean dagoen zenbaki bat, momentuan eskatzen dana, edo batzuetan SMS baten bitartez jasotzen dugun kodea. Hori da, bi urratxetako egiaztapena, kasu batzutan irukua da banka elektronikoa. Orduan, kontuetan sartzeko, interneteko zerbitzu ezberdinetan, horrelako sistema daude. Adibidez, nik hemen badaukat aplikazio bat telefonoan, denbora guztian, hola, kodigo batzu sortzen ari dena, Google-eko kontuterako eta nire kasuan Josuiteko konturako. Eta duan, behin ordenagailuan pasaitza sartuta, ondoren eskatzen dit hemengo kodigoa. Kodigo hori temporala da, irauten duan 10-15 segundu, ez gehiago, eta berritu egiten da. Orduan ja behar dira, biak behar dira horretarako. Sartzeko, kontuan sartzeko, jaz da nahikoa pasaitzarekin. Bado beste sistema batzu jaugarrekoak, hau da, beste, olako beste sistema bat, sekuritiki izenekoa konfiguratu egiteke kontua, eskatzeko dispositibo hau sartzeko USB-en, kontua irekitzeko. Orduan, sartzen dut pasaitza, sartzen dut hau USB-en, kasu honetan hemen ikutu, eta orduan irekiko du kontua. Orduan, bi gauzak behar dira beti horretarako. Sistema hau ere, telefonoko aplikazio baten bitartez edo olako gintza baten bitartez, egin daiteke ere SMS-en bitartez edo automatizatutako dei baten bitartez edo sistema ezberdina daude. Bueno, da beste bat, telefonoan, NFC sistema, bi urretxetako egiaztapena egiteko. Dagoeneko badaukagu pasaitz segurua. Gogoratu egiten dugu. Eta ez dugu inorekin partekatzen. Erabiltzen ditugu gure telefono mugikorrean, tabletean eta ordenagailuan. Baina balditugu dispositibo horiek babestuta. Telefono eta tabletak edo nun ahaztu ditzakegu eta arazorik ez izateko blokeo sistema dute.
oinarrizkoena deslizar. Bueno, egia esan hori ez da blokeo sistema bat. Hori, azken finean bakarri balio du, poltsikoan dugunean ez markatzeko eta ez zer gehiagorako. Ume batek ere irikiko lukelako. Beraz, horrela baldin badugu, naiz eta oso pasaitzo naizan, azten badugu nonbait, edo nor sartziteken gure kontuan. Duan gutxienez, urrengo urratza patroia da, eta gutxienez hori uki beharko dugu. Baina, hemen hola ikusten dena. Baina, kontuz, ez jarri, L bat, O bat, Z bat, tanke horretako patroiak oso erreza baitira asmatzeko, eta oso erreza darako zorbal gainetik beste batek egiten duena ikusteko. Gomendatzen da gutxienez pin bat jartzea, lau, bost, bosten bakikoa, eta horrela seguroago izango dugu telefonoa. Badaude beste sistemak, aztarna, pasaitza, kombinatzen dituna zenbakiak eta izkiak, baina ez utzi inoiz deslizatzearekin. Eta bigarren, arriskuko egoera izan daiteke, lanean gaudenean ordenagailu batekin, gure kontuak ditugu hori dekita, eta komunera goaz, kafe bat hartzera, norbait editu digut altxatu geratokitik, eta uzten dugu irekita, kontuak irekita, hor barruan. Hori, segurtasun bretza berri bada. Orduan, hor komeni dena da beti blokeatzea. Portatilak konfiguratu ditzakegu izten ditugunean blokeatzeko, eta gero ireki eta pasahitza sartu. Eta Windows ordenagailutan, hemen ikusten dugun kombinazioa, tekla Windows eta L blokeatu egiten du. Ondoren bakarrik kontrolaltzuk eta pasahitza sartu eta barruan izango gara. Pasahitze gurua, dispositiboak zaintzen ditugu, inork ez daki, baina asko ditugu. Nola egin dezakegu, pasahitza asko baldima ditugu, danak ezberdinak eta seguruak izateko. Azken finean, pasahitz, erabilibarko gu, pasahitz kudeatzaile gordeleku bat. Hau da, aplikazio bat, irekitzen dela pasahitz batekin, eta gero hor barruan gordetzen ditugu gainerako zerbitzuena. Nola baita hemen ikusten degun armaritoa, horren ideia hori da. Pasahitz bat hori irekitzeko, eta barruan ditugu giltza guztiak. Horretarako badaude, badaude aplikazio ezberdinak. Horietako bada Keepass, badagoela bai telefonaurako eta bai Windows edo beste sistematarako. Bukatzeko, ekarri nahi ditugu ona, Oficina de Seguridad del Internautak ateratako bi fitxa. Zuzen ere, pasahitzen segurtasunaz egindakoak. Lehenengoan, baditu hainbat konseilu, nola sortu pasahitzak, eta baita ere, orain aipatu berri dugun pasahitzen gordeleku edo kudeatzaileaz. Oso interesgarria. Eta bigarrena, bideo honetan ere aipatu dugun bi urratxetako autentifikazioaz. Hemen, badaude, hainbat baliabide, Microsoftena, Googleena, bideoak YouTubeen, lagundu edo ideia berriak eman ditzaketenak pasahitz seguruak sortzeari buruz.